Eta bertan aurkituko dituzte 8 protagonista, kalera doazela jolastera, eta iragartzen dute irrimola datorrela. Zer da irrimola? Irria eragiten duen zirimola. Kontatzen dituztu gauza asko, ipuiak direlako, 9 dira eta bakoitza independientea da. Uste dut gai batzuk aukeratu behar banitu arrostasuna izango litzakela nagusia, lurrek bere inguruarekiko, bere buruarekiko, sentitzen duen arrostasuna boterean dauden diskursoak bereekin talka egiten dutenean, arrostasuna edo egokitu ezina individu ahul bat izanik makroestruktura guzti horien azpian, eta esan dudan haze aukera dago hor duintasunerako edo moralerako edo koherentziarako. Uste horren bueltan dabiltzela ipuiak. Saridun bakoitzak 18.000 euroko saria izango du, eta beste 4.000 euro eskura ditzake bere lana beste hizkuntza batean argitaratzen badu. Kultura eta hezkuntza sailak datorren astean iragarriko ditu falta diren sariak. Sari hauetan helburu nagusi bat dago, eta da zuei, sortzaileei, rekonozimentu bat egitea eta jendearen aurrean aitortza publiko bat egitea zuen lanagatik. Eta horrekin batera animoa eginkizun horretan jarraitu dezazuen. Azaroaren 24an sariak banatzeko ekitaldia izango da Donostian, Tabakalera Kultura Zentroan hain zuzen ere. Sufrimendua dagoen momentutikan zaila dela elkarbizitza integral bat, elkarbizitza oso bat egotea, ez? Alde horretatik guk garbi daukagu sufrimendua eragiten duten edozein politika, edozein erabaki irauli behar dela, aldatu behar dela, eta bide hortan behin betiko atzean utzi behar dugu. Horretarako gaurkoan gurekin dugu Inazio Oiarzabal, Sareko bozeramailea, eguerdion. Eixo, eguerdion. Zer esana ematen jarraitzen du atzoko egunak, urriaren 12ak, elkarbizitzarekitzako bidean zein iritzi duzu egun honi buruz? Beti izan da egun bat, ez, alde horretatik konfrontazio pixkate sortu duen egun bat, eta oraindik horrela jarraitzen du, ez, garbi dago elkarbizitzaren norabidean pauso ezberdinak eman behar direla, eta gai hontan ere, eta egoera hontan ere bai, nik uste eta adostasun batzuk iritsi behar direla, eta errespetuzko erabaki batzuk hartu beharko diela. Elkarbizitzaz ari garela, azken hamarkadatako historiari begira gai hori mahai gainean jarri da, behin baino gehiagotan, baina salbuespenezko beste politika iraun bitartean hori ze posible dela uste duzu? Nik uste garbi dago sufrimendua eragiten duen politika bat dela, eta sufrimendua dagoen momentutikan zaila dela elkarbizitza integral bat, elkarbizitza oso bat egotea, ez? Alde horretatik guk garbi daukagu sufrimendua eragiten duten edozein politika, edozein erabaki irauli behar dela, aldatu behar dela, eta bide hortan behin betiko atzean utzi behar degula, eta dena nahi dugun etorkizuna eraikitze hori bultzatu behar degula, eta salbuespenezko espetxe politika bertan bera geratzeak izugarrizko pausua emango luke elkarbizitzaren norabidean. Bide horretan aurreko larun batean eman zenioten amaiera, izan bidea dinamikari, Donostian egin zenuten manifestazio eta jaialdiarekin, zerin isla izan da, izan bidea dinamikaren amaiera hori? Guretzako larun bateko irudiak berak bakarrik hitz egiten duten irudi batzuk dira, ez? Guk duela 2 urte eta erdi, izan bidea dinamika martxan jarri genunean, garbi geneukan, salbuespenezko espetxe politika amaitzeko eskatzen genuen hori, beste modu batean jendartera hartu behar genuela, modu aktibo batean, parte hartzeko era ezberdinetan, gazte jendera ere gerturatu behar ginela, ez? Eta 2 urte hauetan, 11 ekimen egin ditugu, Meditontorretara egoera, herriko plazetara atera gera, kilometroak egin ditugu, korrika, oinez, modu ezberdinetan, Eta larun batean horri amaiera biribil bat eman nahi genion, 11etan bulebarrean ikusi ziren irudiak, ez, pixkat musikarekin, kolorearekin, da pixkat
jendearen parte hartze horrekin jokatzen, jendetza bildu zen bulebarrean, ondoren Pio XIIko plazan manifestazioa hasten zen lekuan ere, plaza oso zabala da, plaza oso karretera asko dituena, eta hasiera batean ez zirudien arren gero ikusi zen jende pila bat zegoela, eta horrek esan nahi du garbi, jendearentzako lehentasunezko arazo bat dela, salbuespenezko espetxe politika hau behin betiko amaitzea, etorkizunari begira jartzea, elkarbizitzaren, lehen aipatu dugu elkarbizitza horren eta konponbidearen norabidean, benetako pauso garrantzitsu horiek denon artean ematea, eta oso pozik bertan ikusten ziren irudiekin garbi dagolako ditugun aldarrikapenak ez direla gutxi batzuena, baizik eta jendarte osoaren arazo eta lehentasunak direla, eta oraindik orain Euskal Herriratzeak lehentasunezko edo premiazko aldaketa izan arren, norabide bat dagoela egiteko, bide oso bat dagoela egiteko, elkarrekin egiteko prest gaudena, ikusi izan jendartearen alde zabal bat prest dagoela elkarrekin bide bat egiten jarraitzeko, eta bide hortan erabakiak hartzen dituzten administrazio eta instituzioek atzetik datuzela eta berandu datuzela, baina bide hori hartu beharko dutela. Bi urteko bidea, aipatu duzun bezala, eta larun batean amaiera eman zitzaiona, Euskal Herriak dituen biztanle beste kilometro eginda. Nolakoak izan ziren azken kilometro horien sentsazioak? Bai, azkenean erronka potolo bat zen, ez? Eta, kilometroak baino gehiago guk desio genuna zen jende askok parte hartzea kilometro horiek egitean. Eta esaten dizutena, bulebarrean, bizikleta bat jarri genuen DJ batzuekin, eta kolore ezberdinak, eta, hilara ezberdinetan, nahiko politak izan ziren, jendeak ere irudikatzen zuelako zer egiten ari zen, 2 urte eta erdiko ibilbide bati, amaiera bat ematen ari zela, eta guzti hortan, beraiek parte zirela, jende guzti hori, edo bertan parte hartzen zuten mundu jende hori, ekimen horren parte zela, ekimen horri amaitzearen parte zela, eta nola ez, aldarrikapen horiek kaleratzearen parte zela. Eta gizartaren babes horretan ere, babes politiko, instituzionalak, sindikatuak ere izan ziren, zein da balorazioa? Bai, hori da, azkenean izan bidea dinamikan ere askotan aipatu dugu eraiki den konsensua, konsensu horren baitan aktibo edo bentsat konsensu hori kalera ateratzeko gaitasun hori ere 2 urte hauetan hainbat ekimenetan isladatu da, eta guk uste dugu garrantzitsua zela ere larun batean hori isladatzea eta hori benetan erakustea, ez? Eta oso pozik gaude, azkenean sindikalgintza osoa zegoelako bertan Donostian, arlo politikoan ere orain arte jaso dugun babes berdina jaso dugulako modu batean edo bestean Donostin egonda edo gure aldarrikapenekin bat eginda, azkenean irudikatzen dugu sensibilizazio ezberdinak ere bide honetan arraun egin nahi dutela, bide honetan daudela, eta bide honetan jarraitzeko beharra ere badagoela, ez? Beraz, guretzako izan bidea izan den aniztasun horren isla ere izan zen larun bateko ekimena, eta horrekin ere sentsazio honekin. Ekimenaren amaierarekin batera, ia amaierara heltzen ari da ere urruntze politika, etxera bidea agertu bai, baina oraindik ere gelditzen da, ez, egiteke, larun batean bertan aipatu zenutenez, oraindik badirelako euskal preso batzuk basakabanatuta daudenak. Zeri egozten diozue tantaka etortzearena? Bai, garbi aipatzen dugu beti gure aldarrikapenen lehen puntua Euskal Herriratzeak dela, eta hor oraindik 37 preso dira Espainiako kartzeletan daudenak, beraz hori zalantzarik gabe gure lehen aldarrikapena da. Eta garbi erakutsi genuna edo ikusi genuna zen aldaketa hau ez datorrela egun batetik bestera, ez? Aldaketa hau, 34 urte luze iraun duen urruntze politika horren aurrean, eremu ezberdinetan, modu ezberdinetan, jende pila bat egon da hori salatzen, horren aurrean aktibo, desberdinekin hitz egiten, elkartzen, eta azkenean hori denon lanari esker ere bada, gai hori pilpilean mantentzea, gai hori aldatzeko kalean egotea, eta egia da ere azkeneko denboretan, beste eremu batzuetan ere bai, eremu politikoan ere, beraiek ere beraien lehentasun lerroetan jarrita arazo hau, hor, Madrideko indar korrelazioak ere baliatu dute aldaketa horiek ematea. Guri gustatuko litzaiguke asko azkarrago izatea, baina egia da ere pixkanaka etortze horri ere positiboa dela gauzatzen baldin bada guztiz denak Euskal Herrian egotea.
Baina, pixkanaka etortze hori, imaginatzen dugu azkenean erabakiak hartzen dituztenek ere, beraien orekak ere mantendu beharko dituzela, eta beraien interes propioak ere izango dituzela, eta gure lana dana da, gure beharra zein den erakustea, behar hori arlo politiko instituzional eta eremu guztietan isladatzea lehentasunezko kontu bat dela, eta bultzatzea erabaki horiek lehenbailen hartzea. Ezin ahaztu ez, prozesu honetan senideek, familiarrek, ondokoek jasandakoa, bereziki aipatzekoa motxiladun umeen kasua, ez da? Bai, azkenean salbuespenezko espetxe politika honen jopuntu nagusia beti senideak izan dira, ez? Azkenean senideak izan dira, sufrimendu hori pairatu dutenak egunerokotasunean, eta zalantzarik gabe oraindik ere horrela izaten jarraitzen du. Kasu horretan, bai senide adinduak, askotan bidaiatu ere ezin izan dutenak, eta beraien senidea ere ikusi ahal ezin dutenak, eta baita txikienak, guk duela urte batzuk ja lanketa hori hasi genuena, motxiladun umeen dinamika osoarekin aipatzea, beraiek azkenean, beraien gurasoekin, aitarekin edo amarekin egoteko ezintasuna, komunikazio hori mantentzeko ezintasuna, eta azkenean horrek eragiten duen guztia, ume bati eragiten dion guztia, ez? Azkenean hor ere informe ezberdinak egin ditugu, profesional ezberdinekin egon gera, eta hor garbi ikusten zen oso momentu bortitzak bizi zirela. Aipatu duguen batetan, 3 urte betetze hori amarekin banatzen duten momentu hori, ez? 24 ordu egotetik. Hilabetean egun bat egotea, hilabetean ordu batzuk egotera, ez? Hori oso gogorra zen, eta behintzat motxila hori arindu da, motxila hori behintzat ustutzen saiatu da, beste gauza batzuetaz betetzen dugu, ez? Larunbatean Porrotxek ere egin zuen ekimenean hortaz hitz egiten zuen, ez? Orain Euskal Herritikan, familia harreman hori osatzea dator, legeak dioen gradu progresioni bilbidean ere, beraien arteko komunikazio hori mantentzea erabakiak ere etorri behar dira, eta askotan esaten dugun zama hori behintzat arindu dela uste dugu. Behin baino gehiagotan nabarmendu duzu ez, salbuespenezko espetxe politika honen jarraikortasunaren oinarrian lege batzuk egon badaudela, eta horiekin amaitza ere badera lehentasuna. Bai, hori da, azkenean ertz ezberdin asko ditu salbuespenezko espetxe politikak, eta hor badaude 7.003 legedia, badago beste legeren bat ere bai, hori aldatu egin beharko litzatekeela, lege horiek oso momentu konkretu batean sortu ziren lege batzuk zirela, giza eskubideen kontrako lege batzuk direla, hor lege horrek bere egiten duelako azkenean bizi osoko zigor bat, 40 urteko kartzela zigorrak, hor ere badago zigor horiek zertan oinarritzen diren, ez? Torturapean esandakoak edo torturapean ateratakoak badira zigorra izateko oinarri bat, ez? Eta hori ere azkenean Europako giza eskubideen batzordeak dioen bezala hori ez giza eskubideen errespetuzkoa, ez legezkoa, ez? Hori guztia eraldatu egin beharko da. Nik uste horregatik esaten dugula, bide bat egin behar dugula, bide bat elkarrekin egiten jarraitu behar dugula, eta bide hortan badaude oztopo handiak, eta oztopo guztioik denon artean gainditu beharko ditugu. Horien artean esaterako gradu aldaketetan eta baimenetan badaude oztopo batzuk, ez da zerari da gertatzen? Guretzako duela urtebete eskumenak Madrildik Gasteizera ekarri izanak pauso positibo bat da. Garbi dago hemen Gasteizen erabakitzeak gertutasunagatik eta arrazoi ezberdinengatik onura asko ekartzen ditula. Egia da ere bai, 2. graduan dauden presoak baimenak jasotzeko baldintzetan badaudela jasotzen dituztenak, baina badaude baldintzak beteta ere oraindikan baimen horiek ez dituztenak, ez? Orduan hor badago oztopo bat oraindik gainditu beharrekoa. 3. graduan egonda ere bai, badaude beste oztopo batzuk, ez? Batzuk baldintzak beteta 3. graduan egon beharko lukete, baina oraindikan ez daude, ez? Orduan hitz egiten ari gera 30 bat preso badaudela 3. graduan, baina 75 bat edo egon beharko liratezkela. Orduan hor badaude oztopo ezberdinak, Gasteizen egoteak desblokeatu du egin batean gai hori ikusi delako legearen bide hori egiteak ez duela inungo kalterik, egin daiteken zerbait dela, baina orain egia dena da geratzen dela parez pare irekitzea eta baldintzkoa guztiak betetzen dituztenei bere eskubidean jabe dagokion gradua ematea, dagokion baimenak ematea eta edo baldintzapeko askatasuna ere jaso beharko luketela. Eusko Jaurlaritzak espetxe kudeaketaren eskumena jaso eta urte betera balantzea da 457 presori onartu
diotela 3. gradua, eta horietatik 25 direla EPPK-koak, zein da balorazioa? Bueno, aurrekoan aipatzen genuen bezala, balorazio sakon bat egitea ez da erreza, urtebete da, eta urtebete guretzako asko den arren, instituzio batean gauzak eraldatzeko, urtebete ere ez da horren besteko denbora, baina balorazioa positiboa da aipatu dutenagatik, ez? Blokeo ezberdinak desblokeatu direlako eta ikusi delako egin daitekela. Arlo negatiboa guretzako baldintzak beteta oraindik asko daudela eskubide horiek ez dituztenak, ez? Orduan guk garbi daukagu norantz jo behar dugu, Gasteizek norantz jo behar du eta ze erabaki hartu beharko ditu, jakin da ze zailtasun dauden ere bai, hor ere ikusi ditugulako gradu regresioak, Audientzia Nazionaleko Fiskaliak etengabe errekurritzen ditulako 3. graduak, eta horrek ere atzera buelta bat ere ekarri duelako, kartzelara bueltatu behar izan direlako hainbat preso. Eta nik uste dut, zailtasunak zailtasun bide bat egiten ari dela, bai Euskal Herriatzeak, bai honetan guk nahiko genukena, baina motelago, baina egia da egiteak berak ere baduela balioan jarri behar degula eta guk horretan bultzatu behar degula eta kaleak berak edo jendarteak ere horretan bultzatu behar duela. Eta guretzako larun batean garbi ikusi zen jendartea iritsi dela etorkizunari begira dagoela eta iraganeko arazo hauek jada zarkituak bezala ikusten ditula, naiz eta lehentasunezko arazo bat izan hori aldatzeko, baina instituzioak oraindik atzerago daudela eta pauso horiek berehalakoan eman beharko dituztela. Azkenean denok daukagu buruan ere bai, ez, urtebete barru Madrilen hauteskunde batzuk egongo direla eta horrek ere dena hankaz gora jar dezakelako. Orduan gure mezua garbia da eta da bihar ez utzi biharko gaur egin dezakezuna, ez? Eta espero duguna da Euskal Herriatzekin hori ematea eta Gasteizek hartu behar ditugun erabakiekin ere pausoka horrela izatea. Salbuespen espetxe politikarekin amaitzeko beste korapilo batzuk ere, oraindik ere argitzeke daudelako, esaterako 70 urtetik gorakoen presoen nauzea edo zigorraren 3 laurdenak betea dituztenak, esaterako gaurkoan bertan adibide bat Ion Parot kartzelatik atera da, ez? 71 urte dituen presoa eta 52 espetxean egin dituena, adibide bat baino ez? Bai, hori da, azkenean leheno aipatu da bezala, ez? 40 urteko kartzela zigorrak bere egiten dituen lege bat badago, eta horrek esan nahi duena da, bizi osoko zigor bat betetzen dutela, adinduen presoen sufrimendua etengabekoa da, azkenean kartzelak ez daudelako egindak adineko pertsonentzako, badaude 3 laurdenak bete dituztenak, baina badaude ere bai beste arazo batzuk, beste egoera batzuk, ez da, Frantzian zigorra bete dutenei, Espainian ez zaiela akumulatzen, eta orduan zigorra 2 aldiz betetzen ari direla, ez? Orduan hor badaude ertz asko, denon artean gainditu beharko ditugunak, pixkanaka gainditu beharko ditugunak, zalantza egiten dut denbora honetan Madriden hauteskundei begira jarrita egonda, ze puntura arte lortu halko den hori, baina garbi daukatena da ere, datozen denboretan ere, han dauden indar korrelazioak daudela, guk gurera jo beharko genukela, eta guk Gasteizko parlamentuan, kalean eta eremu guztietan saiatu behar gehala erakusten hemen ez dagoela inongo arazorik, aldaketa horiek emateko, ez dagoela inongo arazorik politika horiek iraultzeko, guk garbi daukagulako sufrimendua eragiten duen guzti hori atzean utzi behar dugula, atzetik datozen arazo guzti horiek gainditu behar ditugula eta denon artean elkarbizitza eta konponbide bat eraiki behar dugula. Beste kontu bat ere, bergizarteratzeari buruz, zein iritzi daukazu? Zein utzune dira edo zer egin beharko litzateke bergizarteratze hori indartzeko? Bueno, legeak dioen graduen progresio hori horretara begira dagoela esango nuke. Ados egonda edo ez hori da legeak dioena eta hori da gradu progresioen oinarria. Lehen aipatu bezala, 3. graduan daudenak edo baldintzapekoan daudenak erakutsi dute ez dagoela arazorik horrelako egoera bat emateko euskal presoekin ere, eta uste dena da hori inongo oztoporik gabe utzi behar zaiela egiten euskal presoei, ez? Gero egia da, zailtasun asko ematen direla, azkenean gugat salosperezko espetxe politika hau dator euskal presoak lehen gradu batetik egotetik, hau da, inongo bergizarteratzeko aukerarik gabe, 23 urte ziega batean egotetik, 24 ordu kalean egotera, 27, 30, 23 urte eta gero. Hori, psikologikoki hori izugarria izan da. Oain, legeak dioen bidea utziko balitz, nik uste horrek ere
aukera ematen duela pixkanaka kalea ezagutu, kalean egotea, lan baimenetan ere, lan mundura ere sartzeko aukera ematen duela, eta nik uste behintzat, naiz eta igual nik beste politika bat hartuko nuke eta bergizarteratze hori naturalago eta askoz erreztuko nuken, orain dagoenak utziko balitzaieke presoei asko lagunduko luke bergizarteratze hori errezten. Izan bidea dinamikaren amaiera helduta, aro berri baten hasiera izango da, behintzat beste hitzordu bat jarri duzu dagoeneko, urtarrilaren 7ko manifestazioa urteroko hori. Bai, lehen aipatu dudan bezala, oraindik oztopo asko daude gainditzeko eta bide oso bat egiten jarraitu behar dugu, beraz bidean eta lanean jarraitu beharko dugu herriz herri, auzoz auzo. Baina bai guretzako egia dena da, fase bat amaitzear dagoen honetan, tamalez ezin dugu esan fase bat amaitu denik, guretzako fase bat amaituko delako denak Euskal Herrian daudenean, bai dinamika honekin nahi genuena, amaiera biribil bat eman diogula uste dugu, jaialdiarekin berarekin ere, kontzertutako irudiak ere guretzako izugarriak izan direlako, behintzat, jendarteak erakutsi duelako, parte izan delako, Euskal Herriratzen behar horretan, presoei beraiek ibilbide hori egite uste horretan, eta esan bezala guretzako fase bat amaituko da denak Euskal Herrian daudena, baina dinamikaren amaiera hau behintzat eman nahi genuen azkenean gure dinamika, gure ekimenak ere bai, garatzen joan behar geralako, eta gu ere gaudelako begiratzen etorkizun hortara, etorkizun horretan egongo diren oztopo horietara eta pausoak ematen jarraitu behar dugulako. Baina zeo Oiarzabalzareko bozeramailea, mila esker Hamaika telebistara gerturatzeagatik beste behin. Bai, zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Badago aukera, errepresioa edo giza eskubideen urraketa gertatu diren tokietan toki horiek memoria gune bezala izendatzeko, eta orduan kontuan hartuta Iruñeko poliziaren komisaria zaharra, hau da, Merindades plazaren eta Paulino Caballero kalearen artean dagoen gaur egungo gobernu delegaritza, eta Guardia Zibilaren Galizia etorbideko kuartela, Nafarroako gobernua kargatu zuen txosten batean dokumentatuta gertatu zen bezala, 1960 eta 1978 urteen artean, 150 torturatu eta tratu txar kasu baino gehiago izan ziren bi espazio horietan. Hispanitatearen eguna nik esango nuke fraude hutsa dela. Estatu espainola dela herri bakarra non egun horren kutsua edo hatxa imperialismoari lotuta dagoela. Francoren herentzia, aspekturik gogorrena eta txarrena ez da polizia eta ez da Guardia Zibila, baizik eta judikatura. Eliza, monarkia, ejertzitoa, hizkuntza eta kultura, beti izan ziren taburute baten patak, bi horiek. Eta nik uste dute gaur egun ere, naiz eta beste kontestu batean kokatuta egon, nik uste dute segitzen dutela boterean. Erraiak ezagutu gabe, berrik ez, eta pertsonarik ez.
Laminaciones Arregi enpresak 2006an sinatu zuen azken lan hitzarmena eta 2009an iraungi zen horren indarraldia. Zenbait bilera izan ostean ez da negoziaziorik egon eta enpresa batzordeak gaurko adiskidetze saioa eskatu du. Michelin enpresak berriz lanuzte gehiago iragarri ditu eta 1600 tona neumatiko gutxiago egingo ditu. Laminaciones Arregi enpresak 2006an sinatu zuen azken lan hitzarmena eta 2009an iraungi zen horren indarraldia. Azken urteotan enpresa batzordeak hitzarmen berri bat sinatzeko asmoa izan du, baina zuzendaritzak eskainitako proposamenak okertzen zuen egoera. Hala ere, beste hitzordu bat antolatu zuten negoziazioarekin jarraitzeko, eta batzordeak eskaera egin zuen. Hala baina ez du oraindik erantzunik jaso. Hori dela eta adiskidetze saioa eskatzea erabaki du. 10 urte daramago lan hitzarmena berriztu gabe, eta horrek esan nahi du ekonomikoki eta sozialki berdin jarraitzen dugula. Beste berri bat sinatzeko asmoarekin hasi genuen duela, aspaldi, bilatzen, eta 15 bilera egin ondoren, ez dugu ezer aurreratu, eta egoera gero eta okerrago doa. Testuinguru honetan 2 ordutako lanuztea egingo dute eta horrez gain mobilizatuko dira Gasteizko lan harremanaren kontseiluan bidezko hitzarmenaren alde. Enpresa egoera mantenduz gero, mobilizazioak gero eta handia eta gogorragoak egingo dugu eta ea behingoz serioki negoziatzen hasten diren ja. Bestalde, Michelineko Gasteizko instalazioek irailaren 16tik ekoizpenak gelditu dute asteburu guztietan. Hasieran azarora arte luzatuko zen, baina zuzendaritzak iragarri du azaroko asteburu gehienetan eta abenduko zubian ere lanuzteak izango direla. Erabaki horrek eragina izango du 1855 langileengan. Hau da, plantillaren erdiaren baino gehiago ez da egun horietan lanera joango. Ukrainak sortutako krisia dela eta autoa fabrikatzen dituzten enpresak eskaera gutxiago egiten ari dira krisiagatik eta horrek inpaktua du Gasteizko industrian. Faurezia zeukan kontratu bat enpresa honekin eta erabaki du bertan bera ustea, baina oraindikan naiz eta galdetu, ez dakigu zergatik erabaki duen hori. Ze ez da ezer aldatu. Orain falta da epailearen autoa baimena emateko itxiera egiteko eta bitartean gu gaude borrokan. Oraindikan borroka ez da bukatu, oraindikan enpresa ez dago itxita, gure ustez lana dago. Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean 11 telebista. Edozein etxetatik, 11, zuzenean zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu 11ak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman 11 bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue. Urrats garrantzitsua eman dute astelehen honetan Arabako eta Bizkaiko Foru Aldundiek 2023ko udaberrian proiektua behin betiko onestea eta lizitatzea espero dute eta 2024an martxan jartzea. Autobus linea berriak Gasteizko erdigunea lotuko du Foronda eta Loiu aireportuekin egunero. 2024tik aurrera, linea autobus berri batek lotuko du Gasteizko erdigunea Foronda eta Loiuko aireportuekin. 9 zerbitzu emango ditu egunero.
Urtez urte atzeratzen doa abiadura handiko trenaren obrak. Euskal Herriari dagokionean gainera Euskal Idelakoaren eta Iruñaren arteko lotura nondik egingo den oraindik erabakitzeke dago, Gasteiztik edo Ezkiotik egingo den alegia. Momentu alde batetik edo bestetik egin bi obrekin aurrerat jarraitzen dute, eta zein geltokirekin geldituko diren eztabaidatzen ari diren une hauetan, Ezkioko geltokiaren obrak amaituta izan beharko lukeenean amaitzeke daude. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Aipatzeko bestalde ez duela inork azaldu obren atzerapenen zergatia. Bien bitartean iragan udan Espainiako Garraio Ministerioak eta Jaurlaritzako eta Iruñeko gobernuek bi obren arteko loturari heltzeko aurreikusita zuten bilera bertan behera geratu zen. Horren ordez irailaren 13an Pedro Sánchezen eta Maria Txibiteren exekutiboak bildu ziren, eta Iruña eta Altsasu arteko zatiaren trazaduraren plangintzan eta exekuzioan aurrera egitea erabaki zuten. Ildo horretan proiektu emapen arabera Altsasura hurbiltzea, Gasteizeratz tiratzea eta Ezkiotik urruntzea da. Testuinguru honetan Espainiako gobernuak urtebete atzeratu du Gasteiz edo Ezkio aukeratzaren azken erabakia. Baina zenbait adituk diote Gasteizen aldeko apustua eginda dagoela eta PSOEren asmoa EAJarekin denbora irabaztea dela, Ezkioren aldeko apustua egiten baitu. Geltokien atzerapenekin batera abiadura handiko trenaren proiektua erabat amaituta egongo dela zehazten den eguna une oro atzeratuz doaz, oraingoan 2027 atzeratu dute. Edo nola ere Iñaki Arriola Eusko Jaurlaritzako garraio sailburuak normaltzaio du. Bueno, sí. A mí, ciertamente, tampoco me ha pillado de sorpresa. Gipuzkoako mendiak askena dituztela industrializatu gabe, zentral eolikorik gabe. Horixe da Elosun lau haizeetara zabaldu dutena. Jende mordoska elkartu da Bergara eta Azkoiti artean dagoen Bergarako auzoan. Hainbat eragilek bat egin dute Gipuzkoako mendiak aske taldea eraikiz. Gipuzkoako mendiak babesteko eta aurkeztu diren proiektu eolikoak geldiarazteko xedearekin batu dira. Helburu jakin batekin. Bertako mendietako ondare naturala, ekologikoa, arkeologikoa, geologikoa, historikoa, paisajistikoa eta espirituala babesteko. Zein inguruetako, baserrietako eta herrietako biztanleak, gure bizitokia, gure osasuna eta jardun ekonomikoa, bereziki nekazaritzarekin lotuta dagoena, defendatzeko. Azken hilabeteotan hainbat proiektu eolikoren berri izan dugu. Bai Green Capitalek egin asmo dituenak, baita Statkraft enpresa publikoak egin nahi dituenak ere. Batenak zein bestearenak mehatxutza dituzte. Mehatxua ez da nola nahikoa. 200 metro luze eta 158 metro zabal irateken makroeolikoak aurkeztu dituzte. Elgeakoak halako bi baino altuagoak. Gipuzkoako mendiak askeko kideek uste dute proiektu eolikoen lehentasuna aberatsen diru nahia elikatza dela eta ez herritarron elektrizitate beharra bermatzea. Eredu honek jasangarritik oso gutxi du eta berreztagarritik ere berdin. Kezkatuta daude dorre eolikoak erekitzeko erabiltzen dituzten materialak direla eta haize errota bakoitza egiteko hormigoizko tona bana, 335 tona altzairu, 4,7 tona kobre, 3 tona aluminio, 2 tona lur eta beste material batzuk behar direla baitiote. Eta material horiek lortu, garraiatu eta manipulatzeak kutsatu eta energia fosil asko gastatzen dituela azpimarratu dute. Egoera honen aurrean beste alternatiba batzuk eskatu dituzte. Baliabide energetikoen ustiapenerako, gobernantza eredu sozialak eta gertukoak baliagarrienak dira. Instalazio txikiagoak, energia kontsumituko den lekutik gertuagoa jarrita. Jada artifizializatuta dauden eremuak lehenetziz, teilatuak, industrialdeak eta bar. Eta behin agerraldia amaituta Gipuzkoako mendiak aske plataformaren baitan dauden eragileak hemen atzean ikus dezakezuen bezala Elusuko pelotalekuan bazkaltzera gelditu dira euren artean ideiak elkarbanatuz, euren artean ezagutuz eta batez ere zentral eolikoen inguruan hausnartzeko. Proiektu honek hezkuntza publikoa, euskara eta euskal kultura eta laikotasuna defendatzen dituela dio, baina zerbitzu publikoak pribatizatzearen aldeko apustua egiten du.
Sareen dualtasunari eusten dio, euskalduntzerako atzera pausua da eta ez du laikotasuna bermatzen. Hori dela eta, topagunea osatzen dugun eragileok, dei egiten dugu gizarte osoa datorren azaroaren 5ean, 5:30 Bilboko hezkuntza ordezkaritzatik abiatuko den manifestazioan masiboki parte hartzera. Euskal Eskola Publikoaren alde egin, eta lege honi ezezko borobila emateko. Mendela urten igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12:00 Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. De Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak mugatuta daudelarik izena eman nahi dutenek email bat bidali beharko dute Jaizkibel 25 urte @gmail.com helbidera. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin. Durangoko azokak estanda egingo du aurten. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo du estandak. Ohiko formatua berreskuratuko du Durangoko azokak eta horrez gain online dendari eutziko dio. Euskal kulturaren nobedadeak ezagutzeko abendurar arte itzaron beharko da. Hori bai, 3 urteen ondoren edukira mugaturik ez eta musukorik ez. Aurten Euskal Sortzaileen plaza estanda izango da. Pozik gatoz, 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako. Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda. Durangoko azokaren 57. edizionek badu kartela. Ruben Ramosek sortu du kartela eta kartelean kulturaren estanda irudikatu du. Pandemiaren ostean, aurtengoa ja normala izan da, saiatu gara pixkat, beste buelta bat ematen restalin txiko bat egin zaio logari, bai da hori denok ezagutzen duguna da, ez, eta aurretik jarri dugu izartxo hori, estanda hori irakur dadin, eta gero bestalde, saiatu naiz pixkat, bai musika, bai kultura, orokorrean sortarazten igun sensazio hori, ez, imaginazioarena, inglesez deitzen den mind-blowing hori, ez, pelikula bat ikusten dezunean, edo ez dakit, liburu bat irakurtzen zunean, ez, sortzen zaizun, estanda. Durangoko azokak bere izaera berreskuratuko du. Erakusmaien izen ematea itzita egon arren eta momentuz daturik semanarren antolatzaileek adierazi dute pandemiaren aurretik bezala unibertso osoa berreskuratuko duela Durangoko azokak. 5 egunetako egitarau oparoa antolatu nahi dute eta horregatik adierazi dute Euskal Sortzaileek euren proposamenak emateko urriaren 15 arteko epea dutela. Oraindik zabalik dagoela sortzaileek beraien lanak gune desberdinetan aurkezteko epea.
eta urriaren 15ean amaituko dela. Beraz, hemendik, azokako partaideei beraien lanak aurkezteko eskaria egin dezaten egin nahi diet aurtengo azokan ahalik eta egitarau zabal, anitz eta gozagarriena osatzeko. 3 urteren ostean bueltan dira Durangoko jaiak, asteartean San Faustoak hasiko dira Durangon. Gainera, Ima Garrastatzu Durangoko alkateak adierazi duenez, nabarmendu duenez, lehendabiziko aldia da udalak eta txosna batzordeak bat egiten dutela egitaraua antolatzeko orduan. Horrela, pantzike eta pantzikotu jaiak batera antolatuko dituzte. Horrez gain, alkateak adierazi du adin guztietako egitarau oparoa antolatu dutela. Bueltan daude gure jaiak, posi gaude. Ni uste irribarretzu badekogu danok aurpeixen gozatzeko gogoak, dekogu beharra, eta bueno, prestatu dugu mimo handiarekin programazioa. Programa oso aberatsa da, alde batetik akto asko gehiago, esango naben 140 gehiago handitu dugula kultura eta aktibidade guztiontzako, eta bai guretzat oso garrantzi handia daukana da deszentralizau. Bitzupin egongo dira Durango jaietan, asteartean, txosna batzordeak botako du txupina eta asteazkenean aldiz udalak hala ere argi utzi dute feminismoa ardatz izango dutela aurtengo jaiek. Esango dugunaz txupinazoan, lehenengo eta behin eskerrak emango dugu, guk urte asko daroagu inurri lanetan, eta eskerrak emango dugu gure bidaidea izan direnekin, bidelagun izan direnei, emango dizkiegu eskerrak, bai feministei, bai euskaltzalei, bai gauza sozialetan ibili direnei gurekin, eta gero egingo dugu jairako deia, disfruterako, kanturako, dantzarako eta errespeturako. Eta, gure aldarria izango da, erasorik ez, hori izango da, hori da gehien bat azpimarratuko duguna. Herritarron begirada zabaltzeko eta munduan gertatzen diren eskubideen urraketak ikustaratzeko xedearekin, Hernaniko udalak Ariak izeneko erresistentzia istorioen zinemaldia antolatu du. Guk zinemaldi honekin fokua giza eskubide urraketa horien aurrean ematen dian erresistentziai eman nahi dieu, erresistentzia antolatuei. Eta hortik dator zinemaldi honen izatea eta izenare bai. Zapalketa hauek eta Xabik esan duen bezala, hoien aurreko erresistentziak erakusteko, sentsibilizazioa sortzeko, sinetxita gaude oso tresna potentea dela zinea, bai fikzioa, bai dokumentala, eta horregatik egin dugu apostu bat, zinemaldi oso bat guk antolatzeko. Zinemaldiaren lehenengo edizio izango da urtengoa azaroaren 3-tik 13 bitartean. Jatorri eta gai ezberdinetako 13 film eta dokumental eskainiko dira. Gai ezberdin asko daude, arrazakeriaz hitz egiten da orokorrean, hitz egiten da sexu eskubidez, bai abortatzeko eskubidez, edo baita ere Egiptoren kasuan bezala jasan dituzten eraso sexualen inguruan. Dokumental bakoitzak ere bere baitan gai ezberdinak zeharkatzen ditu. 4 izango dira, euskeraz, eta besteak dira jatorrizko bertsioan azpitituluak gaztelaniaz. Hernaniko kulturarteko plaza feminista proiektatuko dira filmak, egunotan espazio hori zine areto bilakatuz. Proiekzio bakoitzaren ondoren solasaldi eta mahai inguruak izango dira gaian sakontzeko. Espazio honetan biltzen dira udaleko kulturartekotasun, lankidetza eta berdintasun sailak, arloak, eta baita ere gai horien inguruan herrian lan egiten duten eragileak ere ez. Beraz, iruditzen zitzaigun eragile horiek baldin badira ez, erresistentzia zinemaldi hontan ikusiko ditugun zapalkuntza horiek salatzen dituztenak herrian, espazio hontan hemen barzitzaiela baita ere hori hartzuna erresistentzia historia horiei ez. Ariak zinemaldirako sarrera doakoa izango da eta interesa duen orori bertaratzeko deia egin die. Flores de la Llanura, Nuestra Libertad, La vida después del ISIS, Como yo quisiera, 918 gau, kalean Indestructibles, Aula tesia gainditu eta Ipar Basatea filmak ikusi ahalko dira besteak beste. Tula izeneko emakumeak ikastetxe bateko komunak garbitzen ditu. Emakumezkoen ikastetxe bateko komunak hain zuzen ere.
Goiz batean espero ez zuen berri bat jaso zuen. Ikastolako zuzendariaren 14 urteko alabak haurdun zegoela kontatu zion. Humorea eta hausnarketa biltzen duen film laburra da. Aurten estreinatu da eta Houston eta Los Angeles festivaletan irabazle izan da. Horrek Oscar sarietan hautagaia izateko aukera eman dio. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando, no sabía. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? ¿De cuánto estás? Tú no has hablado de esto con tu madre, ¿verdad? Bea de Silva zuzendari arabarrak Gasteizko CSC Films ekoiztetxearekin lan egin du. Es transmitir lo absurdo que puede llegar a ser lo absurda que puede llegar a ser la falta de información sobre sexualidad y sexo en la gente más joven, especialmente en las chicas. Con este proyecto hemos intentado transmitir los riesgos y el peligro de una forma cómica. Sí, principalmente es denunciar un poco la ignorancia en temas de sexualidad, de educación sexual. Tula istorioaren grabazioa Gasteizen izan da, eta Hollywoodeko akademiak aukeratzen badu, produkzioa Oscar sarietan lehenengo arabar filma izan daiteke. Filma aurkeztuko da akademian eta ondoren hautagaien zerrenda argitaratuko dute. Era berean Goya sarietan ere aurkeztu dute produkzioa. Udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat, maaztigintzan. Aurtengo usta espero zuten baino lehen jazo behar izan dute, eta horrek ondorioak izan ditu Arabako Errioxako upategietan. Hala ere, egoera oso desberdinak bizitzen ari dira maaztizainak haien baliabideen arabera. Kandido Beza upategi familiarra da, Villabuena Araba Eskuernagan kokatuta dago, eta familiako kideen artean aurrera eramaten dute. Upategi familiarra gara, lehen orain ja gero eta gutxiago, baina Arabako Errioxako eredua izan dena orain arte. Orduan mahatsa biltzeko bai behar dugu jendean. Eskuz egiten dugu, gurdira botatzen dugu, eta gero ja lagoetara, andanetara. Hartzidura eta gero, mahatsa oinekin zapaltzen dugu. Zintzo upategiak berriz aurten ikaragarrizko aldaketa bizi izan du. Villabuena Arabako upategia zen eta oso txikia baita ere. Alabaina inbertsio handia egin du eta Guardian upategi berria ireki dute baliabide eta teknologia berriekin. Oraintxe heltzen dira traktorea mahatsarekin eta deskargatu egiten dugu tolban. Gero doa despalilladora batera, non banando egiten dugu fruitua, mahatxaren fruitua, alde batetik eta bestetik raspon. Hori doa depositoetara, tanketara, eta horazten da fermentazioa egiten. Aldaketa izan da izugarria, izugarria eta hobera. Hemen nola ditugu makinaria berria, prensa berriak, ardo mota ezberdinak egiteko, ere bai, orain arte ezin izan ditugunak egin. Aipatu dugunez, lehorteak eragina izan du aurtengo mahatz bilketan, baina ondorioak oso desberdinak izan dira upategietan. Madurazio prozesua ez da berdina izan, mahatsak behar du bere ibilbidea egin, bere denbora behar du. Bai kolorea, bai aziotasunean eta nabaritzen da. Azkenean ez da izan zera prozesu normala.
txikiagoak izan dira eta pisu gutxiagokoak, orduan murriztu egin da pixka bat uzta. Sorpresa bat eraman dugu, ze oso kezkatuta eta beldurtuta geuden, aber aurtengo mahastiak nola konportatuko ziren, zein motatako kalitatea izango genuen, eta egia esan sorpresa bat eman digu mahastiak, ze gogorra den landare hori, eta nola ekarri duen fruitua oso pozik gaude. Horrekin batera beste bereizketa bat aintzat hartu behar dugu, zigilua. Bi upategiak Arabako Errioxakoak dira, ahatik Zoilik Kandido Beza Arabako mahastiak zigilu berriaren alde dago. Mahastizainek azpimarratu nahi izan dute izen berri hori beharrezkoa dela euren nortasuna zaintzeko. Mendia eta Ebro artean kokatzen da. Horrek eragiten du eguraldi berezia, lur bereziak. Eta gero mahastien kokapenak, aldapatsuak, mahastiak txikiak dira, dena eskuz egin behar izaten da. Azkenean ari gara esaten gure nortasuna dela, gure mendeetako eredu bat mantendu nahi dugula. Eta aurrera jarraitzeko hilala bizikoa dela uste dugu guk bentsat, desberdintzea, diferentziatzea. Momentuz, aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin komertzializatuko da, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena atzeratu delako. Hala baina, hurrengo urteko uzta zigilu berriarekin kaleratzeko asmoa dute. Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dugu Inazio Oyarzabal, Zareko bozeramailea, eguerdion. Eixo, eguerdion. Zer esana ematen jarraitzen du atzoko egunak, urriaren 12ak, elkarbizitzarekitzako bidean zein iritzi duzu egun honi buruz? Beti izan da egun bat, alde horretatik, konfrontazio pixkate sortu duen egun bat, eta oraindik horrela jarraitzen du, garbi dago elkarbizitzaren norabidean pauso ezberdinak eman behar direla, eta gai hontan ere, eta egoera hontan ere bai, nik uste eta adostasun batzuk iritsi behar direla, eta errespetuzko erabaki batzuk hartu beharko diola. Elkarbizitzaz ari garela, azken hamarkadatako historiari begira gai hori mahai gainean jarri da, behin baino gehiagotan, baina salbuespenezko beste politika iran bitartean hori ze posible dela uste duzu? Nik uste garbi dago sufrimendua eragiten duen politika bat dela, eta sufrimendua dagoen momentutikan zaila dela elkarbizitza integral bat, elkarbizitza oso bat egotea, ez? Alde horretatik guk garbi daukagu, sufrimendua eragiten duten edozein politika, edozein erabaki, irauli behar dela, aldatu behar dela, eta bide hortan behin betiko zatzean utzi behar degula, eta denok nahi degun etorkizuna eraikitze hori bultzatu behar degula, eta salbuespenezko espetxe politika bertan bera geratzeak izugarrizko pausua emango luke elkarbizitzaren norabidean. Bide horretan aurreko larun batean eman zenioten amaiera, izan bidea dinamikari, Donostian egin zenuten manifestazio eta jaialdiarekin, zerin isla izan da, izan bidea dinamikaren amaiera hori? Guretzako larun bateko irudiak berak bakarrik hitz egiten duten irudi batzuk dira, ez? Guk duela 2 urte eta erdi, izan bidea dinamika martxan jarri genunean, garbi geneukan salbuespenezko espetxe politika Asfalto
Izan ere, gaurko eguna, baote dakizue, aizue, bandera Espainiarrik hiperpoturik ikusi duzue inon? No, porque es que es anticonstitucional, o sea, lo de la Constitución, no sé, teóricamente no sea de poder. Konstituzioa ote da gaurko ospakizunaren ardatza, ala duela mende batzuk burututako sarraskia. Orduan hasi bai, aurretik ere bazegoen zer esanik, baina ordutik ona azenolako kapitulu sorta eta guztia gaina goroipatzeko eguna dute gaur antolatua.